gaia. Ricardo eta... Iriondo samanu baina. Ricardo eta Neko kuadrillako lagunak zeate. Elkarren segidan bion kotxe gaizki aparkatu eta taberna sartu zeate. Irteeran, Asier udaltzaina ikusi dezue, zuen kotxetatik urruntzen. Parabrisan paper bana dezue. Ricardok 300 euroko isuna dauka gaizki aparkatzeagatik. Eneko noharrak berriz, hau jartzen dugu. Hau da nire telefono zenbakia, deitu, bale? Udaltzaina hor dago, zer horren atxetik. Neri izuna jarri, badakit zergatik. Hain zuzen ere orain, zugandik gertutik, gero zuri hotela ordaitzeagatik. Dairairairairarai, ordaitzeagatik. Gaizki aparkatu dut, hori da problema. Eta munipa honek bikotxekin dema. Baina nik pozik daukat, neronen barrena. Anaia munipa da eta hori da onena. Larai, lararai, lararai, hori da onena. Bai, munipa naiz ni, gainera ergela. Ez dut nahi ez dirua, ez dut nahi hotela. Telefonoa utzi dizut nik horrela, naizta pentsatzen nuen bazenekiela. Larai, laralai, laralai, bazenekiela. Munipa honek badu, orain truko pranko. Baina izango du bere kalterako. Salaketa bat jarri behar dut tarteko, prebarikazioa egin duelako. Lairai, larai, lararai, egin duelako. Arabarra daukagu gaur Malaletxean. Bera asarratu da moroen antzean. Asier mila esker ta euki ertzean. Biharko bazkarian eronen etxean. Larai, lararai, lararai, neronen etxean. Parabrisa azpian papera det koka, eta ordaintzekotan ez pasaio importa, baina argitu nahi dut lasai ez nagota, ez daukadala ezer musulmanen kontra. Larai, laralai, laralai, musulmanen kontra.